Zure intimidadeai eginez mezprezu, miatzen ari naiz bai, ikus dezakezu, zaila deskubritu dut, nahizu izan kexu, beraz egainarekin txorauta zaudezu, baina mikrofono hau zertarako dezu, baina mikrofono hau zertarako dezu. Zuk ez dezu gainditzen, adimenan langa, konsolagailu bat da, garbiro esan da, ta argazkiak berriz, daude txandaz txanda, orain egainarena, tokatu zait danba, Martinez de Irujokin aspertu nintzan da. Martinez de Irujokin aspertu nintzan da. Martinez de Irujokin zeneukan afana, horrek eskuak latzak daduzka laztana, egainak erretzen du minutuko bana, burua soila dauka argizaia dana, zerdu bat iporrek nik ez daukadana, zerdu bat iporrek nik ez daukadana. Igual edukiko du buruta adimen, baina zalantza uxa dezazun lehenbailen, zuzera ez duzuna, beharrain bat kemen, zapekatu haundi bat, aitortzen dut hemen, super bateko oker ere euki nuen. Super bateko oker ere euki nuen. Super bateko oker amona zurbila, horrekin txortaitea hace maravilla, naidet zure jokura, nire sarnadila, traste horretanik ez diferentzi pila, nik biagra behar dut eta horrek pila, nik biagra behar dut eta horrek pila. Ez da soluziozuk biagra hartzea, argazkiz betea dut, nik mesanotxea, irudimena baita, ekinean portxea, ez da erresa okerrekin, larrua jorea, baina zein ederra den imaginatzea, baina zein ederra den imaginatzea. Nerekin horretara jolas dezakezu, emango dizut oker gixan zenbait mezu, azken finean panpin bat baino ez daizu, eskubin sartuko dut, ta horrekin jotasun,
Ta hemen espinete nahi baldin badezu. Ta hemen espinete nahi baldin badezu. Baina zu nahita ere, ez zaitugu kapaz, ez duzu hainbat uste, ez da hainbat arnaz, gaztetan eiten genlun, aixa edo erraz, orain zera biagra, ta hoien kapataz, lehen espinete zinen, orain epitaula.